Naparraren maiota dakazu, bigarren etapa honen ostean, Iruñarreko itzulian. Matchball handia salbatu dezue, Gomezek, Muñozek eta Alvarezek alde egin dute, baina azkenean ez dute errentarik lortu. Bai, egia esan da oso egun gogorra izan da ez. Argi dago, bai Ode, Hector eta Gomez besteengan punto gehiago bat dute eta bai KH7 taldea, kanpo eta beste talde batzuk izugarrizko lan egin dute eta azkenean 3 kilometro faltan harrapatu diegu eta esprintean den Nafarroa lortzea egin dut. Salbatu dezue denbora, baina ez ditugu papera ikusten, nola dago Iker Villar? Iker Villar negatuta dago, baina helburua lortzen ari gara, ez dugu denbora galdu eta aia bihar zer ateratzen den. Bihar Lizarraldera hurbilduko gara, etxeetiko errepideetan ibilita eta etapa egina izan da, mugituko zarelakoan seguro gaude. Bai, espero dut sentsazio onak izatea, ondo prestatu dut etapa hori eta gogoekin biharko. Zorionak. Eskerrik asko.